Pentekoste eguna gauza gaur amaituko dugu Paskoaldia Pentekostezko egunagaz. Egun honetan Espiritu Santo apostolen gainera jatzi zen eta ikaratuta egon alkartea Eliza ausart bihurtu eban. Eskutatuta egonan talde txiki baten hasi zenak estanda egiten dau itzali ezinezko zulez. Espiritua da Jesusen agintza nagusia, ez gaitu bakarrik itzi. Espiritua bialdu duzku berak esandako guztia gogoratu daigun. Indar barik geratzen garanien, indarrez bete gaizan. Dana zatitu dagoela, emoten dagoen batu gaizan. Eta hori zospatzen dugu gaur, Espiritu Santoaren itxaropena eragilaren etorrera. Lehenengo irakurgaian, Babeleko dorrean itzura eukana hizkuntzen nahastea, alkartasun bihurtu da. Bakotza bere hizkuntza egiten entzuten ditu, espirituak ez ditu gure desberdintasunak ezabatzen, bateratu egiten ditu. Guztiok, espiritu bera aso dugula, gogoratu dizku San Paulo. Espiritu horrek seme-alaba egiten gaitu, joan goikoa ba, aita esateko konfiantza moten duzku. Ez gara mezutz, maite gaituen aita daukagu, eta nor garan gogoratzen duzkun espiritua. Jesusek arnasa botaten dau, beraren gainea, eta bakea moten deutze. Kreazinoko arnasa bera da. Bizi emoia, arnasa horrek martxan jartzen gaitu. Bildur eskutatu geratu barik. Ataragin behar dugu, berbagin, kontsolatu, barkatu. Itxaropenaren jubilea deitzen espiritua gure bihotza. Barritzen izteko eskatu eskunai Frantziskoa eta Santuak. Eskatu digun, paur, Espiritu Santoa zatoz, sartu gure etxietan, gure zalantzetan, gure bildurretan, egoigozu zure indarra eta posa. Egin gaizuz utz egiten ez dauan, itxaropenaren lekuko bizi. Gaur ospatzen dugun misterioaren bidez, herrietan hasino guztietan zatuten dozu zure leizia osoa. Izuri egizuz, Espiritu Santoen doaiak mundu zabalera, eta barritu egizuz orain fededunen bihotzean, evangelio iragartzen hasi ziranen errukiez egin zenduzan miraria. Pentekoste domekan honetan misterioan ikusten dugu, eta gure erdien kokatzen da. Espiritu Santoa da Eliza santutu eta bere misinio bultzatzen dauana. Pentekoste ez da oroipen bat bakarrik, errealidade bizi eta eraginkor bat baizik. Jangoikoa bere espiritual horraren muga guztietara izurtzen jarraitzen da. Herriak fede bakar batian batzen, eta Eliza doain ugariz barritzen. Santutasun hori ez da generiko, ez da urruneko abe. Baizik eta gaur, amen eta orain, espirituaren ekintzera da egitzen diran fedeunen bihotzean jasotzen da. Otoitzak erregutzen dau jangoikoa prediku evangelioaren hasiera egindako mirari berea. Apostolen ausardia, anistasuna, batasunea, bihotz barritzea, gaur egun behin darba eragaz jokatzen jarraitzea. Holan agirian geratzen da Eliza ez dala nostalgitik bizi. 40 urtekotik, baina ez da dauala 50 urtekotik be. Baizik eta espirituaren presentzia bizi batetik beti barria, beti misinora, beti urtearen izaera bultzatzen dauana. Pentekoste solenidadi liturgikoa eta Elizaren fedunen bakotzaren bizitzen esperimentzan iraunkorra izateko konfiantza aldarrikatzen da. Jauna, Espiritu Santoak agertu deigula argiru, sakrifizionen misterioa, zure semeak agindu egon lez. Eta orain gaizara bihotzonez, arek agertutako egi bete-betean ezagutzera. Otoitzonek Jesusek azken afarian egindako promesa jasotzen dau. Egiaren espirituaren datorrenien, egia osoraron gozaituet. Indar misionera ez ezik, fedunei federen misterioan sartzen usten duzkun barne argilez, emon zan espirituak. Espirituak eukaristia, sakrifizioen ulermena sakonean zarga izan eskatzen da. Zeinuetan ikus daiteken arren, fede argituz bakarrik ar daiteken. Errealidae jankotiar bat gordetzen dauana. Otoitzak eukaristia misterio ezagutzera errebelagoaz lotzen dau. Kristoren sakrifizio ulertzea, egia errebelaren bihotzean bertan barneratzen da. Kurutzea eta berpizkundea baitira asmo salvifikoaren erdiunea. Espiritu Santoak Kristoren memoria bizia danak. Egi hori presente egiten da ospakizun bakotzean, eta fedeunaren barruan. Holan,
Erregu hau ez da bakarrik errazoiaz ulertzeko, baizik eta emondako kristoren misterioan bizitzan parte hartzeko, eta salbaten dagoen egiak errealdutko bizitzeko. Pasko misterioaz bere betera eroan nahirik, Espiritu Santoak bialdu zenduan gaurko egunez. Semearekin elkarturik zure seme alabardeko. Indakona espiritu hori izan eban, leizak bere ariba sortzen egunetik. Beraz zeroan zituan herri guztiak jainkoa ezagutzera. Berak alkartu eta fede beraren autormena hizkuntza ezberdinetan banatutakoa. Mendekostezko prefazioa. Prefazioa hasteko mendekostez pasko historia bete-betean daroa bai estaten dau. Izan be, Kristok egindako berrerospena ez da osorik gertatzen espiritu fedunei bialtzen jaken arte. Semearengan hartu, aur bihurtu diranei. Seme alaben adopzio hori ez da juridikoa, bizinipekoa baizik. Espirituaren bidez benetako seme alaba gisa bizitzeko gaitasuna ematen jako. Jangoikoagaz bat egiteko, eta bizitza trinitarioan parte hartzeko. Gaitasuna, espirituak hasieratik eleiza animaten ebanak bere harima izaten jarraitzen dau. Bere bizitz printzipioa bere gidaria evangelizatzeko momentuan. Prefazioak espirituaren hiru ekintza handi nabarmentzen da. Jangoikoen ezagutza sartzea, herria biltzea eta pekatuak zatituazenak fedearen batasunan biltzea. Honela, aitatzen da, Babelen atxekaldia, non pekatuak komunio hautsi ebala, espiritua batasuna berrazten dau, batasun horrek ez dau, anistasuna ezabatzen baizik eta fedearen aitormen komunetik sortzen dan, batasuna batean integraten dau. Holan, Pentekostez da bakarrik elizaren jatorri historikoa baizik eta jangoikoak herri bakar bat osotzen jarraitzen dagoen gertaera iraunkorra. Zuk emoten deutxazu zeleizari jauna, zeruko doaiak. Zaindu egizu beragan zuk emondako grazia, indar barritu da gizara gugan beti Espiritu Santuak. Berak guri emondako doaiak eta hartu dugun janari santua eroan gaizala salvazioaren betera. Otoitz hau eskeroneko baiestapen bategaz hasten da. Jangoikoak bere leizari jakin arazo deutzoz zeruko ondasunak. Espiritu Santoen doainari eta eskaristia berari hau da. Bizitza jainkotiarren parte hartzeari darion esan moldea. Ez dira mesedez iragankorrak, eleizaren nortasuna, eratzen daben doain iraunkorra baizik. Espirituari magiza, eta eukaristia elikagai gisa. Erregoaren helburua, eta doain horrek ez desagertzea, ez galtzea, baizik eta jangoikoaren leialtasunak, eta fededunen edegitasunak zaindu, sostengatzie. Ondoren otoitza kristinaren bizi indarraz lotzen dago Espiritu Santo. Ez gidari, inspirazio baizik eta biderako benetako energia eta maitzeko eukaristia jaso duguna. Hau ez da amen geratzeko, hau da mundua eroateko.